16. mendeko musikatik 20. mendekora. Urtero musikastek euskal musikari bat omentzen du. Aurten bi handi omendu dituzte Francisco Escudero eta Jose de Azpiazu, bien jaiotzaren 100. urteurrena betetzen den honetan. Jose de Azpiazuri Oñatin jaiotako gitarra jotzaile eta musikariari eskaini dioten kontzertuan izan gara. Jose de Azpiazuk musikalan oparoa utzi zuen bereziki gitarrarekin edo beste sokasko instrumentu batzuekin joteko partituretan. Gitarraren bilakera ulertzeko konpositore garrantzitsuenetariko bat izan zen. Oñatin sortu zen 1912an eta 6 urte zituela herriko parrokiako koruan hasi zen abesten. Haren Osaba bandako zuzendaria zen garai hartan eta gitarra bat omen zuen etxean. Jose de Azpiazu txikia instrumentu hark liluratu egin zuen bizi osorako. Oñatin eben gitarra bakarrenetakoa izango zen, seguruenik. Baina Jose gitarri egin liluratu zen, izugarri estimau eben, da bere Osabak erakutziko zen 2-3 akorde, lehenengotan erakusten dana, ez da, akordetxo batzuk, eta mutikotan beriela hile pare bat errengo, Osaba baino gehiago egiten. Hortik aurrera, Azpiazu Josek ineben lan personala, erabat autodidakta izan zen. Musika eta solfeu eta hori ikasi eben parrokixan da parrokixako zuzendaizakin, baina gero gitarra munduan, irratixa piti bat entzunaz, partituran batzuk, bere eskura jeitzezianak, eta holakotxe Donostiara joate zen, klasen bat edo beste hartu izan eben, Sánchez Granada izeneko gitarrista bat, Donostian bizi izan, eta arekin klasen bat edo beste hartuta, eta pili bat hortxe, da hor, jarraitu eben, da hor izan zen, bere bokazio hortxe sortu zen. Bere lanan arluak izango lieke alde batetik, investigazio edo inkerkuntza munduan, eta horretarako Europako hainbat liburutegian eta bera arakatzen debil izan. Kuriosua da, Oñatin dauk bere artxibua, bere alabak Oñatira akarretia, eta bada olako poltzakada bat mikrofilmak liburutegian da, liburutegitatik eta bialduta, mikrofilmak, partitura investigazio munduan ibilizalako. Gero, transkripzio munduan, pieza asko eta izugarri pieza transkribitu eben, nola bateko renovazio bat gitarrako munduan, gura berekia. Komposizioa ez eben alde batea jarrez, komposizio, naiz eta beha etzan kompositore peto-petua, ez da esaten dana hartara dedikau bat, ez, baina bai komposizio munduan, batez be, pilimat ereduak, beste batzun ereduak hartuz da pilimat hola ebiltzezan, lan pedagogikoen eben izugarrixa, metoduak eta hori kezka ondixea eukan alde hortan, eta gero, azken batien gero edizioa bai. Bera, lehengo urtetan izugarrizko argitaletxe askotan argitaratu eben, pieza asko izugarri, eta gero azkenian beak bere argitaletxe propioa sortu eben, eta han argitaratu zituen beste, nik izango nik ez dakit 1000-tik gorako piezak bai, danako asko eta asko transkripzioak eta zian. Esan diot bere alabai, Lupe, eta berak eman zidan gitarrak kontzerturako eta oso interesgarri izango da. Eduardo Baranzano gitarra jotzaileak, Lucia Gómez eta Aida Briceño sopranoekin batera eskaini du musikasten Jose de Azpiazuren obran oinarritutako eta hari eskainitako kontzertua. Baranzano Montevideon jaio zen, gitarra irakaslea da eta Jose de Azpiazuren lanaren jarraitzailea ere bai. Ni ezagutu neukan, ezaguna neukan Uruguaitik, ni Uruguaitarra naiz, eta handik pieza batzuk jo nitun, eta hantxe bere izena agertu zen, goratu nintzen da Daulanen pieza bat, adibidez, komposaketa, ez da komposaketa, da un arreglo, moldatuta gitarrarako. Eta hantxe, izena handia zekan. Bere izena oso ezaguna zen hantxe, Uruguai eta Argentinian. Eta
arraroa da, baina gero urteak pasa eta ni hemen nengoenean ja oso arraro egiten zait bere hizkuntza ulertzea eta gero pixkat esatia zeo zer. Baita bere musikaz lanpetuta eta oso gustora naiz. Gainera, bere identitate ez ona ahaztu, eta adibidez euskal kantak eta oso importantea dela, uste dut. Sorkuntza aldetik nik uste dut lan nagusixena zala ereduak hartuta, beste batzun ereduan. Gaur entzungo dugun kontzertuan horren mostra bada, ez da. Beste batzun ereduak hartuta, esaten eben, omenaldi moduan, kompositore batei, omenaldi bat Bela Bartokei, edo Sorrei, edo ez da hori, edo eskaintza batzuk egina, ez da barrez. Baina euskal musikan asko landu eben euskal musika, eta hortan, gaina, nik zeo zer esan nahik ez, guk bere garaixan Loli Ordokikin kantuan konzertu batzuk, eta emun izan gituen, batzutan bikoteka, beste batzutan laukoteka, Jesus Legorburu eta Jose Mari Anduagakin, eta orduan laguntza eskaketan gotzaun. Eta Josek euskal musika idazten oskun. Lan pedagogikoa, bai estuisuak eta lesinuak edo gitarrarako nolabait ariketak eta holako gauzape badako, hori izango litzake konposizio munduan nik uste dut nolabaiteko bere irudisa edo hori. Etzan sorkuntza utzuza alde hortan badako pieza batzuk eta sarin bat edo beste bai, baina ez da bere lana handixena hori. Bere lana handixena sorkuntza aldetiko zan beste batzun ereduak eta eskaintzak eta ikia. Gaurko piezak oso bereziak dira. Normalian guk ezagutzen ditugu bere moldaketak edo transkripzioak, baina bere konposatore bezala ez da hain ezaguna. Eta gaurkoak bai bereak dira eta oso interesgarriak dira. Batzuk antzinako moduan eta beste batzuk oso vanguardistak. Adibidez, eta gainera 1950ko pieza bat eta oso interesgarria eta oso moderna. Eta beste batzuk oso hunkigarriak. Eta hori ez da normala. Batzutan zuk aurkitzen dituzu kompositore bat, baina modalitate bat bezala, karratuak, adibidez. Baina berak edozein lekutik hartzen zituen ideiak. Nik esango neke gaina
Azpiazu hemen baino, kanpoen Suizan eta Frantzian eta mundu zabalian gehiago ezauketan dela, ezta? Batez be garai baten, behar bada gaur egunian pedagogia asko aldatu da, bai gitarra munduan be, bai. Gaur egunian izugarri aldatu da, eta behar bada Azpiazu eta lehengo musikoak, Segovia eta hauek, pilimat nola baitxe gelditu dira, pilimat sartuta, esango nik ez dakit hitz berba egokisa dan, baina, bueno, gaur egunian beste metodologia badau. Baina ez esan leike asko ondiok tirada ondisa dauela, eta bere oindala denbora asko ez dela, bera konposatutako pieza batzuk berrargitaratu india, badakit, nire eskura leudialako, eta, bueno, ondio badako horrek, pisua badako.